50 urtez. 50 urteak pasatu zaizkitziztu bizian, amets bat baliz bezala. Bizkitartean, urtero onera bueltatzerakoan Bizkaiko zerua urdin eta iguzkitsu aurkitzen nuen. Eta hortxe txori lagunekin batera zeru zaharrean udaberri berria askatasunean ospatzen genuen. Santa Maria kaleko lokalean ikurrina zegoen orain ohorezko lekuan tente. Lauburua aldiz kajoi batean, txoko batean baztertuta bezala. Plazako aritzari adarrak galtzen eta itzala gutxiagotzen ere itzitzaizkiola, hala ere, betiko legez gure dantza eta musikak honen ondotik abiatzen genituen. Baina orain agerian ibiltzen ginen, gure herriko kale eta plazetatik agerian eta lotxari gabe ibiltzen ginen. Kultura tradizionalen nazioarteko lehen topaketaren estrenaldirako Jose Miguel de Barandiaran lehen euskaltzare eta ikerlari famatua aditua Portugalera etorri zitzaigun gonbitatu genuelako bigarren aldiz. Bere bisita bakoitzean elai-alaiko elkartekidekoek indarrak berritzen zizkigun eta oraino lan gehiago egiteko indarra kemena pizten zigula. Dantzariak txeditzen ziren orduan elai eta musikariak alai. Gure 25. urte hurrena ere urte muga ospatu genuen nolako batean behin, bazkari, erakusketa, hitzaldi, dantza jaialdi eta urte horretan bihar Portugaleten arituko zaigun bezala Benito Lertxundi bere kantaldiak eskainiko digu. Eta urte hurrenaren ospakizuna amaitzeko guk sustraiak gure ikuskizun berria aurkeztu genuen. Beti eta dantza gehiago, dantza urrats ezberdin, musika tresna eta melodia ez ezagunak ikasi, erabili, leku askotan plazaratuz, jantziak berritu eta aldatuz, gure repertorioa aurrera zoan, beti aurrera. Behin entsegu lokal berria lortu genuen eta hortik aurrera, gure ikuskizunak txukuntzeko aukera izan genuen. Gure aurrekoek eraiki zuten kultura oparua gure eskutan utzi baitziguten, bide berri eta segurretatik eramanen genituela erakutsi nahi genien. Mundu zabalean lauaizetara ibiliaz eta nunbeitik bueltan artista berriak Portugaleteko folklore jaialdira ekarriaz. Egia esan denok elgarrekin amats ederrik egin eta burutu izan dugu 50 urtez. Egia esan, 50 urtez amets ederrik burutu izan dugu.